Gazte lokalak, zalantzarik gabe eztabaida pizten duen gaia. Zenbaterainoko beharra dute gure gazteek horrelako tokietan elkartzeko? Erantzuna ez omen da erraza, baina egia da seme-alaba nerabeak dituzten guraso askok kezkaz bizi dutela gaia. Kaixo, Hirukote? Apa? Kaixo. Zue guraso itxura dizue? Bai, holaxe da. Hirurope seme-alaba nerabiak daukuta. Asier Astigarraga, Nuria Fernández de Arroyabe eta Josu Agirre Zabalgara. Gure seme-alabak nerabezaroan bete-betean dagoz. Arduratzen gaituen adina da, jakina. Zer izaten da, normalean seme-alabekin izaten dizuten eztabaida? Ordutegia, konpainia, zein da? Eztabaidek handiena da, arraroa garala. Ze beti da, beste gurasoek ez da galakorik egiten. Oan gu beti gara excepzioa, ez da? Ama, igez, itxistezun ordu batak arte. Aurten apurba gehiago. Eta gazte lokalik badute zuen seme-alabek? Josu, zure akordia, bai, badauke lokala. Gaina oso gazteik hasi ziren, 13-14 urtekin ja lokala bazeuke ben, ez? Hasieran bai gurasuak hartu gendun jarrera zan guk eskubidea eukitzia lokalian sartzeko. Ez era darela, baina ikusteko zebla mantentzen da ben, da bat eta bestia ez, porque oso gaztetxuak ziren. Eta gero ja lokala be aldatu zeben, dako iala ingendun hori kontrol, esaten dan hori bizkat alde batera ez. Eta mutikuak badaukebe beste lokal bat, nik usten dut ondo antolatzen diela eta juntatzeko punto bat daukebela eta ere normape ipintzen ditue, noiz garbitu, zela garbitu, zein tokatzen jakon, ez da bena garbitzen multa batero dauka. Eta lokalen gaineko eritxea be badukat, apurat irakaskuntza giro mobitzen azalako eta klaseak emoten dituen herrian be, lokalen kontu hori dabil, parra-parra ez da. Baina gero nik bizi izan ditut egoera gogorrak, ez dakit, esateako eskolan ikastolan hasi orduko, klasera orduko lokaletik pasau beharra. Eta gero egia esan, eduki dugu esperientzia apur bat txarra herrian, egon dira gora bera batzuk, iaz erregin zen alako lokal esan lokala, baina gazteak eta ingora ibiltzen ziren, erreketa bat, hor ikusi da apur bat, betekizun batzuk eskatzen ditu eta erantzukizun bada, eta bar, ez da. Oso importantia pentseta jat, bai ordutegi dako, bai diruendako, bai lokalen baimenerako, zelako edan gaztia. Hor jokatzen dozula zuk be, malgu hau, zuk esan dozu moduen, malgu hau, edo zurrun hau. Gero beste efektua beba dago eta da taldea. Hori da, ez da persona Guk ezagutzen dugu gurea aparte. Neskak esan zigunian lehenengo aldiz, 13-14 urtekin lokal bat nahi deu ero, beti juntatzen dugu, pentsatzen dugu lokala eta droga eta alkola, ez? Gero nik uste dut konfiantza hartzen juten gehala bai guta, bai erape. Zuen gazteak alkola kontsumitzen eta hasi dira? Bai, Jesus. Alkolak, drogen asuntoa, gauza horiek nola eramate dituzue? Hitz egiten da beraiekin? Nik gurean polimalo, argi dago ninaz polimalo, eta hor badago, eta nik uste horrela behona da lartzetxean. Eta ama dago apur bat da, figura hori da hurbilago, ez da. Pasatu egin behar da, momentu batzu dagoz bonak, orekatuak beste batzuk ez. Aurrez be, itxen duzu berba etxien, eta zelan bizi dozue, litruak itxen dituzue, erosten dozue, nun saltzen dotzue, zenik horrei gano galdetzen utzen, nun saltzen dotzue, zein ez saltzen dotzue. Eurek be hasieran ez dakixie zenbateraino, mugan undauen, ze eragin dauken, eta horren kao. Eta gure pasau jako, eta behin, 15 urtekin, lehengoko zerorekin, mina potolotuta etorri zen. Eze pasau da, eta orduan negarraldixa, ez? Eta zuen ustez, gazten lokal horiek ematen diete bidea alkoholera edo drogetara errezago hurbiltzeko, edo ez dauka zer ikusirik? Nik usten dut ez daukala zer ikusirik, ez? Gaur egunean 13-14 urtetik aurrera erozein tabernetan emote jau, eta ikusten ditugu geurekin batera poteatzen da bizela, ez? Bere zurituekin, o bere kalimotxuekin. Gauzatxo bat erantziko nauke, nik uste dut alkohola dauela batez be hasieran lotuta eskutuen egotiakin. Karo, lokala eukitxiak
eskututasun hori, bai, emuten dutzie. Hor, karo, ba hori... Baina uniduta ez daude. Ez, Eratian idabenak eta erati... ez, gura daunak gauza batein, eran, drogia, topauko dau nunein, topauko dau nunein. Hori garbi dau. Narrutan, egin bidau, ez dakino, ez, topauko dau. Hori da. Zuk esputzazu izten be, ez dakinoa baten, lagunen etxera, igual da. Topauko dau, bestio, topau dauta.